Egunon, oraintxe entzungo dugun doinuaren aurkezpen txiki bat egingo dizuet. Entzungo dugun kantua, Nafarroako Erresumako gorteen sartzeako martxa da. Eta honen historia lau hitzetan kontatzeko, Nafarroako gorte hauek Antso Zazpigarrenak sortu zituela 12. mendearen bukaeran. Eta abestia, Pasa klaustro barroko bat da. Iruñeko katedralaren klaustroan jotzen zena. Eta 1986an Nafarroako erkidegoko ereserki ofizial bihurtu zena. Eta orain Txetxu Pardo joko du, Bizkaiko dutzaina erabilik.